que todo tu cuerpo me huela a flores. Bai, ama. Bonita de mis Hau amores. da, ukirua gauna gaurko saioan, Lola kolektiboko kidea zehazte, baina otxok etxatez nekan, ez Lola, ez Dolores, ezta? Gu gara Irene, Tania Amaia. Vale, baina hiru sinaten. bai. Eta? Joseba, prest etorri gara, lasai. Hemen daukagu, hirugarren kidea, Vale. Esti Kuriel, Esti. aktore Zumaiarra. Vale, bizirik handago, ezta? Bizirik dago, hau da, eskorrik uste dugu. memoria bere. Oso ondo. Hore bat zuek hemen izatia. Guretzako. Zein den zuek kolektibo honetan? Antzerkia egiten dugu, sorkuntza, zuzentzen dugu, zuzentzen gara gure artean, eta, asko hitz egiten dugu ere bai gure artean, orduan guzti hori sartzen da. Gonbidatu paregabiak orduan. Jende ez nik ez dakik zukaldean, zuek lasei, hemen mingaini eman behar da. Hori da garrantzitsuna. Garrantzitsuna. Eta amaieran jan. Hombre, noski gaur egun ikusi eta jaten geldiu. Eta baina zukaldean jakingo zu ez da? Bueno, pixkat. Basikoa eta pikin bat bai. Bueno, earki pasatuko dugu eta ez timen geldituko alda txintxo. Hemen txe. Hone ez dio, mingaini emango gaur. Txatxiz, lamar, ez di faltan botako zaitugu. Bueno, lagunak eta Irene eta Amaia ongi etorri bigote. Lola kolektibotik gantzatozte, guantxe zerrekin zaudete esku artean? Zambuia, antzeslana, martxoak 13 estrenatu genuen, Zumaian, eta ja mendik aurrea emanaldi desente dazko, eta pozik horrekin. Bikain, esan dezue ez Zumaiarra ala, zuen undarrak zate. Ni Tolosarra. Tolosarra? Eta ni Eibartarra. Ona, hemen Gipuzkoako leku guztitatik pixkatik jaia, Oso ondo. Bueno, eta zukalden zemuz moldatzen zate? Ondo! Zein hau pasatuko dugu. Kokotxa batzuk ingo ditugu, ikusiko zue, reboxauta eta alioli berezi batekin inda peresilakin, gio hemen baita piperrak xixakin, eta beste piper morroi horiek laben erre, eta krematxo bat ingo dugu horrekin. Oso ondo. Eta liberian ondo pasako dugu. Ados, hai lagunak eundoko zaio bat horrela. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nundik noelgo behan kokotxa hauek iteko garaian. Kokotxa esan bezala reboxauta ingo dugu. Arrautza eta gorringo batekin. Baina ole joan lehendabizingo dituguna da batzu jale hauek konfitatu. Behin konfitatuta daudenean, gero ingo deuna da majatu, peresilakin, olio tanto batekin, dagatzakin, eta puntxuan jarri. Bestalde ingo dituguna hemen piper hauek, julianan moztu, goxatu sartaian, bertara gero botako ditugu baratzuri freskuak, eta bukatzeko xixak. Eta hemen dakauna da, piperra morroia, baratzuri burua, laben erreko ditugu, gatza eta olio pixkatekin, eta gero ateatakoan, esan duen bezala, birrindu, eta saltxatxo bat ingo deu, eta ordu ningo deuna da. Saltxa platera azpin jarri, gero jarriko deu hau lagungarri onduan, kokotxa reboxauta, gainen piperra utza, eta prestatu deu manjauare botako jo gainetik anpixat. Ados? Earki. Earki. Bueno, ni bertxua bota ez guain eharra, eta guain lanian jarri bergea, Bueno, hemen, azteko eta behin, hauek erretzea sartuko ditut, labea. Hau nahi kontu. Eta beste alde, behitu, perretxikok, normalen erosten baitugu denda berezitan, pixka garbituta etortzea, baina beti lur pixka teukitzeu. Zatik emateu ez ez, baina hemen txapela gartzen baitu zuen txapela hauek, baitu, hau nahiko garbi daue, baina hemen lurra pixkat. Orduan, emango zuet papel bat ezetasun puntu batekin, urtanto batekin, eta jungo esate oitzukuntzen, bitako bat, bale? Eta bestiak, adibidez hemendikan, batzui buru hau, hemendikan 8 bat aleatea, eta osoikan konfitatzen jarriko ditugu. Ez tikitia. Nahazu ni hasiko nahi zuten, ez da gakuio. Beitu, hau, inbiardana suabe. Ikustezun nola dakan hemen. Gamate uneko garbi daula. Niontxuta noatxa, bai, perretxiko ontsuak eta denetik hartzetu. Beitu, behin garbila dauenean, eingo izutena da hemen platatxo bat jarri, eta bertan jarriko ditugu. Ordu nahi eta onto salia. Bai, xixa horik eta ere gustatzen zaizki. Urbasalden ibiltzen. Eta hola gordinikan jan aldezu ezekula holako ikan. Ez. Ez? Naldezu edaztatu? Nik igual nahi gabe. Nahi gabe? Probatuko dut.
Beitu, nik txikitia daien hola, beitu, txapela berdit egingo dut. Haure bai hola. Pusketa txiki bat emango izuet, beitu, hartu zuk. Bai, gordinik. Hau zuk. Baina gero ze. Hau nik, beitu. Tripa ondo? Bai, A ber, mendiko zaporia hola, emateu larre bat jaten nahi gehala. bai. Ez? Osea, a ber, Bueno, ez badago zuri ezer gehiago, bai. Zer gehiago. Baina nik nahiago dut eginda. Ba, nik ondo Saltsa txiki bat, batekin. harrapatzen bai mendina, aurrenengoa. O aurrenengo txixa, bete aurrenengoa, txak, Bai, ordinikan. Bai. Ondo sartzen bazik, gero familia emate jo jaten. Azkarra zehazu, Azkarra ez daki, baino. Bueno, Sortzi izan dozu, Joseba. bai, sortzi ale. Bueno, bikote, kontau pixkat, Lola kolektiboa, Bai. noiztikan dago martxan, noiz sortu zen duten hau? Ziginan, lehengo urteko, maiatza ingurun. Bai. Kontua da estik, eintzitxula elkarrizketa bat, Zumaiako emakume batzui, zerikusia zekana, beraien, osea, itxasoarekin zerikusia zeukatenak. Vale. Edo gizonak arrentzaliak izandakoak, Vale. edo behaiek ere saregileak izandakoak. Eta elkarrizketa horien bitartez, bueno, sentituzun beharra, antzeslan bat sortzeko. Eta hor guri deitu zigun, Iren eta nei, Bai. eta hor hasi ginen, hor sortu zen Baina Lola. ordu netzen, ez da Lolak sortuta, ez da Zer. Ez. De hecho, deitu zigun, eta helburua zan, itxia antzeslan bat. Historia horiek kontutan hartuta, ba, venga, guazen erabiltzera material hau. Eta gero, karo, hasi ginen, ba, hori, diru laguntzak ezakizezu gola ibiltzen gara, ez? Bai. Esti, holan proiektuetarako eta orduan, karo, noren izenean eskatuko ditugu gauzak, nor gara gu, ez, gu hirurok. Eta hain Lola ondo... sortu zen dut. Lolak! Oso ondo eramaten gara, horregatik. Zambulla. Zambuia esan dezue. Zer da zambulla? Zu zauztarra, zea? Bulia baki, zer da, nori itxaski bada, Ta baina zan, Zer da? zala leno bulia, eta guain kurioso izangotea. egite zaizu, Mai. Zan bulia, eta guain zer da. Zala. Zambulla eta... Begira, zambuia egin. Zer Zer da da zambuia zambuia? egitea? Ez Tik. dakit. Tak, tik. Guk bulia deitze jo, ba, ze, buei, de mar. Bai. Zena, bulia. Baina ez da gaurrekin zer Ez? ikusi. Begira. Bulia bestela horrua, bota, horrua, bulia. de bai. Zambuirse. Zambuirse en Hori el mar. ondartan korroketa itia, bezala. Ez, ureta Ez. sartzea. Vale. Joseba, zu zarauztarra izan da zara bainatzen? Hoi da. Baina txaparrotan. Ah. Eta zue baino jantziakin. Txaparrotan da, ni txaparro? pixka galditu nahi, zer da txaparrotan? Neopreno? Ez, txaparrua dia, baino jantziak zarauzko hizkuntzan. Ah, Bai, baina gure hitza da, gure hitza da. Ah, Oso, Epa. txaparrotan. polilla, Ba, polilla. Zumaian erabiltzea zambulla, eta orduan estik Vale. esan zuen. Hoxe erabili behar dut, eta gure antzeslana nola itxasoakin zerikusia hundila dakan. Bai. Ondo. Ta, bakizue, Zumaian ez du erakorrik egiten, saltakan itegue. Ah, bai? Bai, ala esategue. Toki bak Saltakan, banoa saltakan, Bai, ez? bai. Ja. Bueno, Eibarren antxitxiketan. Nola? Antxitxiketan. Ta hori korrika alda? Bai. ¿Qué pasa? Bai. Ona. Tolosan bakizuen nola esatean, ez da? Nola? Korrin. Korrin. Euskera zuzena. Zuzena, ondo. Beti tolosarrak argi eta garbi. Naita esan dut, Ez, ondo, txoaki ondo, bada. ondo. Bueno, orduan, horren arira, hasi zinaten da martxan jarri zenuten. Bai. Bai. Nola kudeatu zenuten hau dana? Zer ekintzun gidoia, nola Ui. moldatu, nola inlana? Zelanak. Hori izan da intensoena, Joseba. Ze esan geniona estiri izan, bai, zurekin parte hartuko dugu antzeslan honen sorkuntzan, baina jerarkia barik. Hiruro gara dena. Ez, guazen probatzera, sorkuntza kolektiboa. Denok ingo dugu dena, orduan, denok egin dugu dena. Testua. Idatzi. Dena. Zuzendu, bat atera, besteak egin. Besteak Bai. Baten bestin mareatu, eta beste gua, bai. eta... Gabola ez, hola bai. Zenbat elkarrizketa eukitxeu, dena adostasun batea iristeko. Zein Zer pentsitate. maten boa, ostatu zitzaizuen hau Baina oso martxan ondo terapia indeu. Bai. Eta ja hobeto gaude, leheno Bai, hasi ginana, baina hobeto gaude. Ingara lagunak, Bai. gara Bai. lagunak, eta egia esan izan da bidaia oso intensoa eta oso polita. Bai. Asko ikasi dugu, eta niri asko gustau zait, ez eukitzea, zuzendari bat, esaten zer egin behar duten. Ja. Bueno, momentu Bi batzutan eukituzu, eskate bi zenune, eukituzu. batzutan nahi Bai, zenune. bueno, bai, baina, bueno. Guain noi esateu jain da da, holako. Begira. Eta, oi, a ber, zenbat, hasi zinanetik ja esan zenuten, burututa da hau, zenbat pasatu zen, 6 hilabete? Bai, Bi gutxi urte gora bete, bera, o bi- ez, gutxi gora bera, oizuk esan dezuna. Bai. Hasi ginen, nik uste, iraialdea lehenengo egonaldien genuen, gara Bai. honen, eta hortikan egonaldi desberdinak inditugu. Urnietan egon gea, Lezon egon gea, Bai.
hastiak, eta ja martxuak 13 Zumaian estrenatu genuen. Bai. Hor Gero- ja gure erditzia, ez? Bueno, Hori eta da. zanbulla, ze aski topatuko dugu, zein da mamila hor. Bakizu zer gertatzen dan, uraren esanaiare bai beste alor batzutan dela emozioa. Eta justo zanbuia egingo du gure protagonistak Bai. emozioetan. Jungo da sakon, ahortxe da. Hau nahi kontu, hola segotako. Vale, jungo da sakon, bere ezin egon, dago Antxeta handiarekin protagonista, Itziar izena duena, Bai. 39 dauzka, eta ezin egon kristona dauka. Eta batean iritsiko zaio gutun bat, etxera. Bai. Eta tun horrek, osea, da, como la última gota, Bai. hor, bum! orduan ez- Aldaketa, Hori, esplosio. aldaketa, Krisi. krisi handi baten sartuko da, eta, bueno, bere bide lagun izango dira, bere bilagunak, baina gero, errekuperatu ditugu ere bai, elkarrizketa hoietan atera ziren emakumeak. Alegia, Zumaiako emakume horiek harremana duten Azuzena itsasoarekin. Orduan Itziar juntauko da bere... nago egiten hemen un jaleo. Venga, jarraitu. Protagonista erizaina da, eta orduan lanea jutea etxe batea amona batena, eta amona hoi ikusiko dugu estenan. Amona hoi eta bere alaba. Orduan, Irenek eta Estik iteituzten Itziarren lagunak, Bai. eta baita ere, amona izango Esti, eta hau bere alaba. Bai. Eta Itziarren papera nik iten dut. Pertsonaiak aldatzen Ulertu da? Eta aldatzen zu, bai, baina gero ere bai dana ez da ulertu berrek, jendia jun behar dure bai, Bai, ikustea, bai, eh? bai. Ez esan behar nizuen, eta gero, irurok bakarri zaudete horroltza gainean, o jende gehiago topatuko dugu, edo... Iruro, baino pertsonai desberdinak egiten. Hori da. Vale, aldatzen zu azte, Hori da. pertsonaiez. Osa oso dinamikoa da. Bai. Da oso, ra, alde batetik bestea. Bai, erritmo handia daka. Bertan orduan, ze, hiru belaunaldia saltzen dira, edo... Hori da. Bai, hoixe, Eh? Hori da. hoixe. Etorri dianak ikuste hori esan digu, jo, denontzako inda dao. Ez? Oso identifikatua sentitzeia, bai pertsona heldugua, nagusiguak, eta baita gaztiak ere. Bai, bai. Ze guendi gaztiak, ea? Bai. Ni bai, bentsat. Gure bai. Dudi gabe, beti gazte, ondo. Eta, orduan zen muzko feedbacka esatean jaso ezue lendabiziko egun hortan Zumaian aurkeztu zen utela eta ez dakit gehiago inditu zuen, ze? Egon geha gero, Oso ona. Eibarren egon ginen, antzerki jardunalditan, Bai. gero Bai. getxone izan ginen, Vale. eta Donostine bai lugaritzel. Lau emanaldi inditugu hain arte. Bai, eta oso ondo. Egia esan, erantzuna ikuslena oso onaria izaten, oso pozik irtetzen da jendia, barrezka, eta gero batzuk bai pixkat negarrez, Bai, ez? emozionauta. Unkituta, baina bai, batez Bai. ere komedia sakon bat dala esan alda, ez? Bai. Eta esan dezu Eibarren, Zumaian, Bai. Tolosan... Tolosan oain ingo Bai, deu. Vale. Maiatzak 28 nere Ba, herri, belaxe, ze belaxe, poza belaxe. mateitzen. Bai. Leidorren. Herrian behintzat maite izue. Bueno, a ber, jende animatzean etortzea Ze da. izatea errezu, herrian bertan zure herrian itia, o igual errezu Ez, izatea beste ne arpegi ez kanpoan, Beste ezagunetan baten, itia, bai, eta? beste baten, bai, herrian da Ai, beti. Txarek beti. igual lan gehiago itegu ez da, herrian bertan. Bai. Piskat urdurina, bai. Bai. Bueno, Bai. beti dakazu hor gauzoi, ez? Nerbilua. Bai. Bai, bai. Baina, bueno. Eta, antzeslanian, hilu belaunaldiak azaltzen dira, ezta? Esan deun bezala. Eta pentsatzen dut bakoitzak aurreiteko bere egoeraire modu desberdinak izango ditula, ezta? Bai. Protagonistantzat izango dauz aukera ona bebai ikusteko, bera baino zaharragoak diren belaunaldiek nola bizi izan zuten, berak bizitzen ari dena, momentu horretan. Eta hori adibidez, elkarrizketa horietan eta harrapatu zuen estik beak intzitun herriko Hoi da. elkarrizketa horietan? Bai. Azkenian, behaiek galdetze zien, nola bizitzu zuten, adibidez, Marinela zian behaien senarrak, umiak bakarrik ezitzia gizona kanpoan izan da, ez? Ze izan behartzun hori, eta kuriosoa zan, ez zuela esaten bakarrik sentitze ziala, baizek da, sare bat zeukaten, familiez inguratuta zeuden, eta igual gura horreun, familioi gutxiago dakau, ez? Ez gea hain sozialak, leheno etxetan jende pila mordoa. Bai, eta bizilaguna hilabatzen zen nuen, guain, ezin dut inula gomia, eta leheno bizilaguna, uste zen nion, beiko tendari ja, eta ban atorgeo. Oain ez da hola, Oain ez da. oain bakoitza bere familia, bere nukleoa. Leheno tribua, nik beti zaten tribua garrantzitsua dela, eta leheno tribua ondillo zan, eta guain gehiago
Gero gaude eta bakarrikan sentitzen Hoxe, gara, hori ezta? da. hori erakusten Hori da. dio Carmen dala amonak, obrako amonak itziarri. Hoxe erakusten dio, eta horrek isla daiten dio, eta esan, venga, aurre, egon berde, hombre, Dudik gabe. magumia. Leheno kroketa egiten zituen bizilauna, eta dana jate zituen. Hori da. Eta Oin ez guain- dakizu ez da nor dan zure bizilaguna. Ja. Nik askotan aldatzen doazelako alkilerrengatik eta Ez dakizu. nor dago oin 6. bisuan, ez dakit. Eta historia hauek, zuek hoi dena jasuta gero, sekio zuen moldatu dituzue, hor fikzio pixka sartu zuen. Bai, karo, azkenian protagonista guk sortutakoa da, baino lagundu digu elkarrizketa horiek osatzen historia. Baino gaur egungo historia bada, ez da ere lehenoko, ez dakit nola esan, Bai. ez? Eta Gure amonen. aktuala da. Guria, Bai, bai, da gaur No, Gainera. futin, eskize, puntamo. Bueno, bigote, hemen ikusi zu, Hau, konfitatu, ja, perjitu inditut konfitatu baino, hemen nuen jasua jetxe eta horrutzuko egon digan zapore guztik guzten, gio, bertatik pasa, eta reboxatzeko. Hauek emartxan dauzkau hemen, guen digan ez da energia gehiagin hasi, hoi garbi, eta hoi ezin hobe. Ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Oso ondo. Durango baino jungo gea, saltzanea, eta hangoa beti saltzan dabil, eta gaurkuan, badator, bakailua gine bai. Oazen ikastea. Kaixo, hemen gaude, Durangon, saltzanen, eta sukaldaria betiko lez, Iñaki Uribe. Eta gaurko egunean, saltzanen deko un produktorik garrantzitsuena, edo askotarik egindeko produktua, bakaia izango da. Etorri gurekin, eta hainbat truko ikusiko dugu. Gaurkoen, saltzaneko plater berezia eta garrantzitsuena. Bakaiaua, alde batetik zelan gezatzen dugun, bestetik zelan mosten dugun, eta azkenian horrezetatxuet zeuendako izango da. Dakizuenez, bakaiaua normalian gatzar dator. Orduen, gatzorik entzeko, gezatu inbida. Da zelan gezatzen da, oso erreza. Da, bakaiaua hartzia, eta uretan ipintzia. Sartu uretan, eukitzia 24 ordu, baina 8 orduko izango zan. Ura kendu, bakaiaua garbitu, eta ur barrizaz, barriro ipini, hau dana, osgaioen eukingo nuke. 8 ordulo, atara, ura aldatu, eta 24 ordu pasauta gero, bakaiaua normalian gezatu da, eta gero ja erabilikegu edo zer gauza ikeko. 24 ordu gerotzu hau, hemen dago, emaitza, bakaiaua, gezatua, kasunetan filetia, eta komentatzia, posible dala, korte edo zati desberdinek dauzela. Hemen daukagu bakaia oso bat, eta hemen mosketa desberdinak. Alde batetik, filetia izango zen, eta hauze filete da, gainin jarri eskero, izango zen, tamaina osua, beste kortetxo bat izango ziren, solomilua, potoluena, baina kalidad aldetik onena. Da ze parte dago, gainekua, eta mandik zetako erabiltzen da, bai laman itxeko, parasan itxeko, ero laminetan atatzeko baita ere. Badaukagu, bustena aldekua, eko parti izango zala, eta gero badaude beste korte batzuk, baina bueno, oso garrantzitsua bakaiau baten, kokotxak, eta nundi dator kokotzak? Kokotxak egongo ziren goiko partian, buruan, eta honek erabiliko ziren, bai, pilpillen jartzeko, ero frigiduta, eta bar. Eta badaukagu beste korte berezi bat, guk asko egiten dugule, ziten da, bakaiaua, solomoiotik atarata, eta zafletan. Gero karpatxioak eta egiteko. Heldu da momentua, platerra prestatzeko, eta zein izango da, makaiau karpatzioa, makaiau foarekin, eta laranja toketxua zemon da. Oso errezeta erreza, daukagu bakaiau karpatzioa, ingo dugune da plater baten jarri, gainean foa makaiauena, gure etxean askotan egiten dugun plater bada. Baina, bueno, erabiltzen dugun produktua, makaiau foa, Euskal Herrian ez da asko ikusten, eta zer da makaiau foa? Makaiauen gibela, olio baten ipinita, zu minimoan sukaldatuta, eta gero hori eginda gero erabiltzen dugu platera hau egiteko. Eta gero, dekoratzeko eta gustua moteko, alde batetik amapolak, bestetik alga espagetia, ez dugu dendan bertan saltzen baizik eta eventuak eta etzeko janak eta itxerakoen orduan jaten dian platerak. Kipulina,
laranja holan zehetua, eta bukatzeko mango mermeladakin eta olio berezi bataz, laranjasko olio batekin. Zer gertatzeiaku jentea platerau ikusterakoen atzera botatzen zu, baina gero jaterakoen kriston tokeadeko eta oso den. Gaurko platera makaiaua, eta dakizunez, saltzanen makaiaua oso garrantzitsua. Makaiau karpatzioa foarekin. Así que nahi badezue probau, hemen gaude, Durangon, saltzanen. Etorri eta dastatu. Hau Painaki, artista hutzaiz, da manduken ikutu hor gibelakin da, ze platertxo, Oi, ama, eskerrik asko, teirekin beti ikasten gitxaudek, urrenare, saia hongo baituk. Bueno, gurian jarraitzeko betu hemen piperrak martxan daudela, txiri, batzui freskoa garbitu behar ditugu. Bueno, batzui freskoa garbitzeko... Venga, nik ingo dut. Nik ingo dut, hola nik asten dut. Batzu ja ondo, baitu hau. Ingo duguna da, bat ingo izut, lehen bizela, bale? Zuten eta txustarrak endu, horrela. Lehendabiziko geruzak entzen deu, bale? Betu, pixka dola, lokatzu, baza, sumaian baza. Bai. Eta, inberdezuna da gero hemen, hola, makiltxuak moztu, eta listo, bale? Eta hoik bera bota besteko organiko, hoik garbila dakazu. Osa, garbitu urbarik. Bai. A ber, ikusten mazu, desente lokatza akala, moztu edo bestela uretatik pasatzen dut eta garbitu iten dut, bale? Eta bestalde, betu piperak, bakizu telebista magia iten deula, eta dazkau, ja, erreta. Argo izut ja, ontzi bat, gio birrintzeko ja prest, eukitzeko. Eta ontzi hontan, kungo zea ja, garbila dona, tatxukuna botatzen. Igual azalak endu beharko jut, Bai, azalak endu behar zu eta pepitake bai. Eta hemen bertan, bitu, hau, zu erraz. Bai, a ber, venga. Venga, ekin jozu, baina ez esan nahi batzu, Betu, hartzen daunian pusketa bat, Bai. azalak endute jo, no? Bai. Vale, errez jutea ondo erreta daunian. Bai. Eta gero, zukua ondo etortzea, zeatika, holaiten daunian, batzutan hemen pepitak alditzen dira peatuta, baina holaiten deu, zukutikan eta pepitak hor geratzea. Bitu hemen beltz puntua daka, piperrana, kentze jau, guztuzun olazkan hor pepitak, holaite jau, eta normalen juniteia. Bida ze ondo. Vale, eta ben junda da donean, trukitos. Eta holako zatik ondo, ez dezu zatik txiki. Bai, zatik angero birrindu ingo Vale, dugu. oso ondo. Vale, bio batzu jateko jaure bai mamila. Oso ondo ba. Bai, kendu pixka berdia, bai. Gaina untxia, azkau, eta hor organiko botako dugu, eta untxintzako ere zoze berdeu. Oso ondo. Vale. Bueno, bikote, eta esan dezue, ez dikintzula histori hori, geho zuekin, zertaz ezaute zinaten, o zein da zuen ogibidea, oso ja artista esatea, hori garbi dakat, baina ez dakit zein da zuen... Bai, aktoria geha bilok. Vale, ados. Bai, nik esti beste lan batzutatik ezautzen nun, eta Iren ere, bai? Egia esan koinziditu izan dugu beste lan batzutan, da horrela izan zan deitu zigula, horreatikan. Bai. Ikusi zuen aproposa sinatela elkarrekin burutzeko, eta... Bai, hoixe. Bai. Nik ezagutu ere ban kurtso baten, antzerki kurtso baten. Vale. Eta pare bat ezena tokatu zitzaigun batera itxia, kurtso horretan, eta oso ondo eraman ginen, kriston parreak, ez dakize, eta, bueno, hori, azkenean, ezagutu zarenean kurtso baten, eta azkenean Euskal Herria ere ez da kristona, aktore guztiak iaia ezagutzen gara edo, biztaz behintzat. Eta sare sozialetan jarraitzen hasi ginen elkarri, ez dakize, Amaiak imezela. Ez? Antzerkian, batez ere antzerkian ezagutu gara. Eta bai, bueno, nik Amaia ezagutzen hemen bai biztaz, goenkalena Ni goenkalen atean izan. Bai. Horra sin izan nire lehenengo lana goenkalen izan. Bai. Eta, bueno, hortikan aurrea, beste gauz batzuk egin ditugu, ba. Eta zer da kasu gontxe eskortian zeatikan bakiz, aktorek beti adarba baino gehiago merda, txintxili gauteko eta hor jarraitzeko, ez da? Zeatikan gora bera asko izaten dira ogibide honetan, ez da? Bakizu, ondo esan dezu, Bueno, nire kasuan eskoletan lan iten dut asko, bi proiektu desberdin dazkat. Bai. Eta DBH-ko ikasliakin antzerki jaiten dieu, eta gero tailer bat ematen diegu antzerki horren bitartez. Bai, bat da bullyingan kontra, eta bestea teknologiaren erabilpena. Oain gaur egun denok gaudela seko engantxatu eta sare sozialai eta... Garrantzitsua, ez da? Baintzak gaztentzako lanketa hori dugu.
Eta gero bakarrizketak ere iteitut, humorezko bakarrizketak. Ze hona. Oide, hortan eban abil azken aldi. Eta nondik no ebilizia azken aldi, no? Bueno, bai, herri desente, hor taldetxon juten gea, bakoitzak 15 minututako bakarrizketa olain, eta venga. Eta goxatzen da, goxatzen humoria, bai, behar da, ez? Zerrekin ibiltzea, ze bakarrizketan motak dituzu? Ni nere bizitzako gauzak kontatzen, amatasunako gauzak eta, bai, txorak erineko kontatzeitut, baina ondo. Ondo pasa behar da, ez da? Eta txoak esan gabe bizitza honetan zein beharko denuke, ez da? Bai. Behar deu edenok, Hombre, batzuk etxego behintzat. Igual batzu pixka kenduin berdi, beste batzuk jartzeko. Oire, bai. Ez da ekilibratu dauten, Ez dana bezala bizitza. Bueno, eta zuz, zer dakatzu guen esku artean azken aldi honetan? Pila bat proiektu. Egia esan, kriston abundantzia harin ez eukitzen 2008 horan ondo? Oso ondo. 2008 eta 2000, bai? Bai. Ema esan, Zer gertatu da, ba? Zer? Ez ondo ikusten, hemen desente untxientzako asko aizauten, bai, esan duzunean untxi. Bai, oso ondo hori organikoa bota bera, eta listo, ez da kuidoikan. Hau dira salak eta puntak. Vale, oso ondo. Dios mío. Ez que neon kontrolatzen, ez dakit zer gertatu, baina desente, mamita hor, untxilla guztu agarriko zaizkio gaur. Bai, hori, lan askokin. Neri asko gustatzen jata, eta orain ari naiz deskubritzen gehiago, zuzentzea. Bai? Asko ari zai gustatzen zuzentzea eta proiektuak sortzea. Orduan pixkat, ari naiz espazioa ematen ere bain, nire bizitza laboralean, kanpoan egotean. Horre, ez eszenan bakarrik, kanpoan ere bai, eta asko ari naiz ikasten, ze proiektu desberdinetan ere bai banago zuzendari asistente bezala, edo laguntzaile bezala, eta bai, ari naiz deskubritzen mundu hori oso guaia dena. Oso ondo ito. Zuri esatez izuen zein nola egin da beste, hemen... Nik idea azkaretan gustatuko zait bai, bestatu zuzentzia, egia da, gustatzen zait... Hombre, batzutan alde baten da bestian, ez da? Hori da, bai. Gustatzen zait zuzendua izateare, bai, aktore bezala kriston askatasun ematen dizu, norbaiten begira daukitzea kanpoan eta zuri zuzentzea, ez, klaro. Baina gero, ez aizuenan gustatzen zuzendari hori, edo zuzendaria ez bada, baina zuzentzen zaitu, okerra. Asko gertatzen da hori, hay mucho director que dice, soy director. No, vale. Orduan, bueno. Eta horra azkenian, zuk adibidez, zuri gustatuko zaizu, zuri zuzentzen izunean, askaltasun puntu hori ukitzia, zuri ikutu emateko, zu nola zea, oso zorrotzazea, gustatzen zaizu bakoitzai bere tekin ateatzen bere erara, edo? Hori da. Oie, Amaia. Bai. Nik ikasi neban Alemanian. Pentsa. Ikasi neban Alemanian, Berlinen, antzerkin fisikoa. Vale. Eta orduan, bueno, eta gainera musika ikasi dut. Orduan musika matematika da niretzat, ez? Da dena, justo ez badago konpas barruan, ja berandu, ez? Bai. Neri asko, disiplina. Niretzako artea izan da disiplina beti danik. Beti goxatzen, bestela ez naiz honetan sartzen, ez? Baina, ze askotan bohemio, ez da ni bohemio ni hippie, bai? Hau da, egin behar da. Eta orduan erantzuna da, bai, naiz zuzena, naiz zorrotza zuzendari bezala, baina goxo ere. Baina empatia. Nerekin ere harrako ikosten duz, gu esaten duk gidoirari gauza bat jartzeula, zuzendari beste atezate eta ni beste atezate. Naiz nengoz dut, bai, netena, bai. Etxian ezik, edozen legutan, netena. Bai. Bueno, hau behitu ze txamurra da den, gure krematxo hori teko geho perezia eta olio pixkatekin, piperrak emartxan dazkau, eta hor dakaun oieko nea bota, behitu. Ja, piperrekin goxatzen jungo geha, gero rea xixa bota berritugu azkenengo ikutu emateko. Bera, denakin bagoaz. Noiz eman zen dituzten zuen lehendabiziko urratzak antzerki lanien edo? Ze, barruan zen eukaten hor zerbait eta atein behar da? Bueno, zukoen kalen zen bat urtekin hasi zinan. Lehen urten ez? Lehen urten ez. Ja, urtiak pasadia, ordutikan. Nik bain 39 dazkat, eta esango nuke 25 urtekin. 25 urtekin. Pasadia urtiak, Ontan nabilela. Badia. Eta, zure kasuan? Ni antzerkian hasi nintzanik telebista gutxiago egin dut, eta gehiago eszenatokia. Eta egia da, eredu izan dituela nire gurasoak, Zezian Paiaso eta Txantxo Giolariak. Eta orduan Euskal Herritik birak eta beti beraiekin, furgonetan. Eta ikusi neban ogibide bat zala, baina gustatzen zitzaidan ere bai, abokatu izatea. Orduan, azkenean, aktore eta sortzaile, bai, nahiko garbi, bai. Bueno, hemen behitu, hau ingo deuna gatza eta olio pixkateman, eta berrindu. Hemen digan ingoetena da, behitu, iragatzi ingoet, bueno, iragatzi baino, bai, iragatzi ingoet.
Zatikan oso potolo gelditzen bada zuku hau, bai. oso baliagarria da, bai, hori bai. jartzeko xamurragoa. Vale, orduan, hau hemen botako deu, Laguntza honea, izut? ez, moldatuko naiz. Honea botako deu, dena barroa, hau, organikoa, eta hori dakau zuku hori, behitu, hortako, eta ez badegu hortako erabiltzen ebai, gero zein saltxaio gauzai botatzeko, hor zapore piloa dago. Bueno, eta beste gabe, hau den aurreatu deu, gio xixak prejitu behar ditugu, manjau hain, eta horiek errebosatu. Baina bitarte ningo duguna da, beste erreporte bat ikustea, jungo geha. Ados? Ba, zehazki jungo geha, Gamarrako ostalaritza eskolara. Eta han beste zerbait indue, baita ere, bakaioak. Gaur, bakaioan euna da. Kaixo Joseba, ni Julen naiz, Gamarra ostalaritza eskolan gaude eta gaur aurkeztuko dizuet errezeta bat. Hasi nintzen sukaldatzen ze nire familia osoa gustatzen zitzaion sukaldaritza eta nire aitona gozo gintxan egin zuen lan eta hortik aurrera nire gustatu zitzaidan lan hori eta gustuko du. Ni hasi nintzen Gamarran, oinarrizko lanbide heziketan, zerbitzu eta sukaldaritza egin nuen. Hemen ematen ditugun ikasgaiak sukaldaritza, horrelaborazioa, enpresa, okindegia, gozogintza, eta horren ondorioz elaboratzen ditugu plater ezberdinak. Bai gomendatuko nuke, hemen giro oso ona daukagolako irakasleekin eta harreman oso gertua dugula beraiekin eta oportunitate asko daudelako. Orain, sukaldera pasatuko gara eta prestatuko dizuet errezeta pitxi bat. Hona hemen, Bakaio Klub Ranero platera egingo dugu. Bilbon sortutako errezeta bat da eta historio pitxi bat dauka. Fumeta egiteko bakarrik egiten dugu berrogeita 5 minutu egozi, zu basuan, ze gero arraina botatzen duelako zapore indartsuak eta bakarrik 45 minutu, egusten ditugu. Bizkaitar saltza prestatzeko erabiliko dugu tipula, Juliana erara moztuko dugu, piper txorizeroa bebai, eta zagar reineta bebai, eta zagarra moztuko dugu bebai Juliana erara. Loditzeko saltza hau, 4 botako diogu, eta dena bustiko dugu fumetarekin. Elaborazio prestatzeko bakarrik erabiliko ditugu 40 minutu, zu basuan zaporeak aprobetxatzeko guztiz, eta horren ondoren, birrintzen dugu saltza eta iragazten dugu esatitxoak ez eukitzeko. Errezeta hau sortu zen Txakoli de Tablesen, Bilboko leku oso ospetsu bat da. Bertan, jendea juten zen igela jokua jokatzera. Oain prestatuko dugu plater honen guarnizioa. Errezetaren osagaiak izango dira tipula, piper gorria, berdea, kalabazina, baratxuria eta porrua. Guzti hau moztuko dugu laukitxo txikietan ala brunoa zerara. Hau guztia utziko dugu ordu erdi zuestitzen. Dena zuestutu ondoren, testura hobetzeko bizkaita saltza gehituko diogu. Bakaioa egiteko metodoa izango da konfitatzea. Behartuko dugu biribel lapiko bat, betikoa, oliba olioa asko botatzen diogu, eta baratxuriak mozten ditugu zerra fin-finetan, hau egiten dugu oliba olioa hartzeko baratxuriaren zaporea. Zu basu baten konfitatuko dugu bakaioa eta 4-5 minutura buelta emango diogu. Bi aldetik egin dugunean, ikusi behar dugu olioan bakaioaren gelatina atera dela. Gelatina hori kolagenoa da eta horren ondoren bakaioa ateratzen dugu oliotatik. Zutik ateratzen dugu lapikoa eta koladore batekin emultsionatzen dugu saltza hori pilpila sortzeko. Orain hasiko gara montaiarekin. Koilara batekin jarriko dugu plateraren azpian, bizkaitar saltza pizka bat, ondoren guarnizioa gehituko diogu eta guarnizioaren gainean bakaioa jarriko dugu. Bakaio horren gainean pilpila gehituko diogu eta bukatzeko jarriko diogu txipiroi kurruskari batzuk. Bueno, Joseba, hau izan da Bakaioa Klub Ranero erara. Espero du zure gustokoa izatea eta eskerrik asko. Agur!
Haupa Julen eta gora errezeta hori, ez ona klurran ere. Gu ikastea junbarko dugu, Eta jatera, bai. Zue bakizue, zue arte asko daga, zue. Zein dia dibe zuen errezeta erregina gola gonbidatuak etxian da, zera, gora etortze zaten horietako errezeta bat. Mira, neri asko gustatzen jata eta oso simplea da, arrainak labean. Rape adibidez oso ondo. Eta gero ja pixkatola espezietan sartuta garbantzoak kurrian. Hola, ikasi neban eta bakarra, oza, kizirte. Gero ja beti da petxuga rebozada, baina bestela hori, oie biak. Eta zure kasuan? Ez que nere bikotia oso sukaldari hona da. Ondo aukera zuzen duen. Ez da ze ondo sukaldatzen, da orduan, beti beha itxeulanoi, baino... Eta zuri ze harriko aite tokatzen zaizu edo? Bai, eta beste ardua zerbitzatu, eta gauza txukun jarri, hoi gustatzen zait. Tribua behar da ona. Pintxe ona naiz, Venga, hau garbituta, tak. Eta hoi gustatzen zait, baina ba... Ni uste nun guain garbitu, uste nun zua izinala beha esaten. Bueno, batzutan igual. Igual baitare. Bueno, martxan garriko beha, Bueno, martxan jarriko zo, tamien gainen jarraituko dugu. Bai. Hemen, majau aiteko, behitu batzuiak hemen dazkau, xamurrak, baino, batzuiak botatzen badu zuzenien gero peresilia ezingo zu txikitu ondo. Orduan, lehen dabizi, ostotxokateako dituzu horrela, bertara bota, eta pastatxo bat ingozu. Honekin, eta gatza potoluakin. Zatikan, gatza potolo gaina frikzio egiteko lagundu iten dio. Hola, harri txintxarrak bezala dian, hori, eta ostotxok pastatxoin. Gio botako ditugu hauek, ondoin pastatxua, eta gero oliba botatzen ligatu ingo zudan. Vale? Oso ondo. Holtza gainari asko ligatzea? Zer? Holtza gainari asko ligatzea. Hone garrapatu du, horrela. Ez que dinago ja hau. Bai, Bai, ez que... Ligatu, etortze zaizkigu emakumiak. Senyora pila bat. Baina hola mutil majo jatorrak. Neire, bai, emakumea eta 70 gora normales. Baina ondo, muxio hondi bat nahi. Oida, ze jatorra dia. Hombre. Bueno, hemen behitu, Perretxiko hauei labane inoiz ez zaio esartzen, hoi bakizue? Mosteko garaian? Zeatikan... Zeatikan atzen dezu bilatza hola, tak? Tarras. Tarra, buskatzen da, eta bertara botatzen dira pregitzea. Orduan hemen piperrak batzui freskoakin, eta guain perretxiko botako ditu. Oso ondo. Zugin behar ezuna da, hau birrindu, eta gatza pixka botako jo, eta olio berdina tanto bate, bai, bale? Oso ondo. Esan duna, hor daka zukua gordeta. Oso potolo gelditzen bada, joi botako jo, eta berriz pixka. Hoi da. Oso ondo. Bueno, gatza ni botako jot? Bai, zure kontu. Eta, bueno, lana bideatu ditugu, eta... Esti alde batea utzi dugu, guain, gogatzen naizela. Esti zertan dabil. Esti hon justo grabaketa baten dao, telesai batena edo pelikula batena. Telesai batena, berria. Primeranen atea behar. Bai, eta, bueno, berare bai, bakarrizketetan ibiltzen da. Eta orain, azkenengo antzeslan egin duena, hau ez dena, zanbui ez dena, da Eros eta Afrodita. Andoni Mutiloarekin batera. Eta hortxe dabiltzare bai, beraiek dira... Eta gaur hondu lanian utzi dezute, eta zenbestegun baten aldu honea gurekin bisita etorri, kontatzea bere historike bai. Desiatzen da. Desiatzen da. Eta gainera berak askoz gehiago hitz egiten dau. Que jo! Bai, pila bat. Beharra izan behar dut. Ondo. Zukalda niteko gutxi jarriko dugu orduan. Ez ditortzera neko. Ondo. Eta oso ondo sukaldatzen dau, Bai, oso ondo. Oso kozinitaz da. Bueno, eta hemen, pentsatzen dute bide lagun asko topatuko zen dituztela, ez da? Hemen proiektu goiteko garaia, bueno, eta beste proiektu guztitan ere, bai, ez da? Bai, badakizu zer, Joseba, azkenean hiruok egonda eszenan, beti da beharrezkoa norbait kanpoan, esatea zehari den gertatzen, ez? Orduan, utxune hori ikusi genuen eta gure kide batzuei deitu genien. Adibidez, Deiabu konpainia, direla errenterikoak, eta, bueno, zure herriko Iraia Elias aktoreare, bai, etorri da, gure bide lagun izatera. Eta eskerrak, asko lagun. Oie, nik ulertzeko esan dezuena, da pizkat, bota jo zugatza olillo, ez da? Bota diot, bai, ez dakit neiko. Da pizkat kontrol de kalidad una bezala jatetxian, ez da? Hoxe. Eta azkenen guk emate genizkien estenak, eta biek esate ziguen, bueno, hau, hola hobeto, bestia hola garbitu, ideiak eman, oso ondo, oso lagungarria izan da. Oso lagungarria, gainera ulertu dute oso ondo zein den gure... Esentzia, ez? Zuek zarete pin-pam-pun. Ari zarete hitz egiten, zerbait eta sakontasuna duena, krisi bat bezala, baina oso dinamikoa eta komikoa dena aldi berean, zeba. Ez que bestela, negarrez egongo gara ordu bat, hor ezenatoki gainean. Orduan, pues venga. Garrantzia emateieu jendia ondo pasatzia eta, ez? Emozioi ateratzia. Bai. Bisipoxoi. Bai. Interaktuatzen dezue, bikain. Eta gaina ondo gelditu da testura aldetik. Bai, nik enioke botako... Ondo dago. Eta interaktuatzen dezu ere bai
Publikoakin? Edo ez? Lasai uste deu publiko. Bueno, Badago momenturen momentutxo bat oso, txas, baina ez dugu spoilerrik. Bai, baina ez da interakzio zuzena. Joseba, etorri behar dezu. Etorri behar zara. Bueno, zarautzera jungo gara. Zarautzen dokazu ere bai? Bueno, oendik itxi Oraindik gabe. ez, baina, venga, a ber, zarautzeko programatzaileak esan zidaten deitzeko ekainean. Deituko zaituztet. Maiatzean. Urrengoa da maiatzako 29, Tolosan, Leidorren. Etorri gu ikustera, porque hor gainera oso handia da Leidor. Behar dugu jendia, Bai. konbidatuko txeu. Bai. Jatorra zeateta. Ondo. Ekipo guztia gainera. Zenbat irauten du? Guriak ordu bete eta zehoze. Bai. Palomitak eta hola badaude? Ez da Mesedez, mesedez, Ez da, eta mugikorrak itzalita. A ber, aplastatzen nabil berakatzak, baina ez dakit, osea... Zemuz masatxo hori? Dale, lengo aldi. Zela egiten. A ber, beitu, A ber. Aplastatu bai, beitu, Honek frikzioa behar du. Ai, bale. Frikzioa. Joseba bai jakine, ra. Zer remeio. Bueno, hemen, ondo aplastatu, golpe batzuk eman, eta berrio frikzioa. Venga. Eta beitu. Botako izkio denak, ez? Bota denak, bai, bota denak. Eta ja, pum, bai, dena. zatikan batzu ja hemen adiez, ale batekin inberko denun gordina, pikante gehatuko zan. Ja. Baina hobe konfitatuta doenez, Ja, punto bai, goztua. gozua hartzeue, Tipulata bezala. Bai, eta ez du pikatzen batez. Beharki. Ordu, guen hori zanpatu, frikzioa. Eta zuna bazu pixkanaka, Bai. olio tantak botatzen jun behin pasta iteunian, Bai. ligatzen juteko dena, bale? Vale, oso ondo. Venga, hau listo. Txoine, Bai, pasta. Eta hemen bakalio hauei, behitu, hola etortzen dia hauek, garbi etortzen dia, baina bixarrak ekartzen ditu hola, soberan, eta pixka kendu ite iskilotola. Nera mama egongo bazan hemen, Bai, bai, bere janari favoritua gabizitzen. bai, Bai, kokotxak. Kokotxa. Garraia. Bai, Nere aitare bai amorratua da. bai. Behin juntzan nere izeko Barcelonan bizi zala, eta izeko keskatu zuen arrandeian. Teniz kokotxas? Eta bakizu zer antzintzioan antxe, Barcelonako peskatero batek. Las cocochas se las come el hijo de Arguiñano. Benetan? Bere arre bai, bere arre bai. Otaziona, ez da. Vale, pues dame bacalao, vale. Ai, ama. Nere izeko, barkatu. Itxoine, nere itxoine, izeko. Bai, itxoine. Ai, Ai, ama. ama. Guztiz desegin dugu olioa botatzeko? Guain alde zuia botatzen jun pixkat. Vale. Eta hori gehatukoa ezin hobe. Pixkat hola, pixkat. basta. Hori da pixka, Jesus. Arguiñano ez alde zutxan, una gotita. Egia da, bai. Hori, bueno, harrapatuko gu, Bai. eta beste hainbeste, eta beste hainbeste. Momentu bat dago, gelditu inberda, hori, lau bost biharri miartza jo. Olioan asuntoi? Bai. Bueno, honek gatzatan aka, hau dago guain hemen hola. Jolin. Lau arrautza bota eta jate Jarra, gogoa. xua. Venga, hauek bai, bota berritu bertara. Bueno, eta, pentsatu bikote zuei, emate izuela Maxaria. Adibidez. Eta, holtza gainen zaudetela, Ai. eta, hori, Ze esango genuke? eskerrak eman behar duzula jendia eta hola, zezango zen dukete. Eskerrik asko, Joseba Arguiñano! Eskerrik asko gonbidapenagatik! Ez esango genuke. Bueno, nik ingo Ni neban. neharra ingo non. Nik Bai. izto neharra ingo nituen. Nik ez ingo nun ustet itzeinein, ez? Ni naizena... ez Bai, dakit, zuk negar. Ni neharra ingo nun da... Hola transmitituko nun. Bai. Eskerra... Eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai. Eta, bueno, bidelagun guzti eskartuko geniak, nik uste. Bai, betikoare, bai, Eta nire batez gurasoei, nire parranda bikoteei, ingo. nire ez dakiz Bai. errei, Bai, bertxua bota, ez da? Denoi dedikau, eta listo. Bai. Bai. Nik bai igual dedikoko nion nere psikologari. Arra jan arten bota beste txorrota horrea. Venga, Zure? ba. Psikologari. Bai? Bai, ze aktore izan da, berak salbatu nau pixka, eta azkenean aukeratzeak ofizio hau, gadauzka bere gora berak, eta eukitzea hor profesional bazura alboan, ondo dago. Dudi gabe. Ba, eta gaina guain hori ere, ematezun leheno tabu bazala, eta hori ere guain aldatu inda, zorion ez da? Bai. Gu eskerrak. beharra eukitze dugu behintzat. Bai. Elkarrekin juten mazate, igual bea, bialtzen zuen gero beste batena, Segurazki. Ja nekatzuta noiz. Ze krema gozu egin dezuen hemen. Arra. Eta usaia bebai ona, hemen, Usaila erra guain. Sukaldian. Bueno, Laizzer probatzen hasi beharko dugu, ze gauza ona. Bueno, inberdetena da, hau batea. Hemen jarriko ditut. Ondo irene. Momentutxo bat. Ose, hori ligatu aldezu hori.
Bota beste txorrota bat. Ez dauka olio gehiagi honek? A ber. Zakiarri daka. Ez. Hola izan behar du. Harrapatu, ligatu iteu. Hola. Oso ondo zoaz. Venga. Hemendik hartuko, Eta bueno, bikote, urrengo saioan, nundak azue? Nundik noa ebiliko zeate? Ba, maiatzak, 29 Tolosan, esan deun bezala leidorren, eta gero ja, udara eta gero, dazkau, Lezo, Berriz, Iruña, Elorrio, eta bueno, ikusiko dugu. Durango, Ondo lotzen aizate dana, ez da? Zarautz. Ezino, be. Así que, bueno, gonbidatze deu nahi duen guztia, ba, etortzia. Hori da. Ze, momentu ona pasatzea garrantzitsua da, ezta? Bai. Garrantzitsuena. Kultura bultzatzia. Osasuna eta... Askatasuna eta ongizatea, dudi gabe. Betu ze gauza goxuen duen. Earra. Txuguna garri berria, gaur egon ikusten. Aukeran gutxi, baino... Bai. Kokotxa geixore. Kokotxa geixore. Hemen bota barretena da ni guain, betu, Piperra eta pixatola gainetikan. Vale. Oso ondo. Eta guain, hoi jarriko dugu onduan lagungarri, nahi duna bertatik pasatzeko. Zer moduz? Ezino be. Zer ondo. Inden. Venga, harriko dugu horrela. Hau, hemen onduan lagungarri, nahi duna bertatik hartzeko. Venga, ondo. Bueno, bikote, da esti, zuna esunien etorri, bale? Ni hemen egon naiz da, bueltaka. Hemen txedakau, perexila darra, eharra, kokotxak, txixakin, eta eskerrik asko benetan. Zuri, eskerrik asko. Eta... Epa, Lolita, venga. Eta hurrengor arte, etorri ikustera Zambuia. Hora Zambuia. Golak kolektiboa. Ole, Instagrama. Ole. Lola Lolita de mis amores.